Grabatzen ari garen unean gaueko 10:00-etatik 2 minutu igaro diren honetan, Agirrek eta Aldabek Azkoitiako Gurea pilotalekuan jokatu duten buruzburuko B serie txapelketako lehen finalerdiaren analisia egingo dugu. Agirre zen favorito eta hau ez du hutsik egin 22-4 irabazi ostean eta joan den urtean finala jokatu ostean aurten berriz ere txapelaren leia horretan egoteko beta izango du Iruñeko aurrelariak. Gogoratuko du batetik Agirrek joan den astean Salaberriari irabazi ziola Iruñeko Labrite pilotalekuan 22-14 emaitzarekin. Aldabek berriz joan den astean ez zuen jokatu, Lizeagaren aurka jokatu behar zuen 3. jardunaldiko partida hori, eta azken partida Bastidan aste santu garaian Bakaikoari irabazi zion 22-20 emaitzarekin. Batetik Aldabe bere multzoko lider geratu zen, pronostiko denak hautsita, eta Agirre berriz bigarren Zubizarreta geratu baitzen lehen postuan. Eta Agirrek esan behar da hasieratik ofizio ikeragarriko partida atera duela. Aldabe oso txapelketa egiten ari zen, oso txapelketa ona egiten ari zen orain arte, partida guztietan aurkariak dominatzen zituen, defentsan ere bortxatzen zutenean oso fin eta egoki, fisikoki ere erakutsi du sekulako baliabideak dituela, baina gaur hasier Agirre handi bat izan du aurrean, ikusi da fisikoki ongi itzuli dela iruintsemea, benetan partida goitiberakoa egin du. Azken finean emaitzak berak ere esaten du, lehen etenaldira 12-1 emaitzarekin iritsi dira, baina Agirre ikusi da gaurkoan azerizarra dela. Zergatik? Aldaberi saieska jokatu diolako. Atzelari baten aurka, atzelari bat deseroso edukitzeko saieska jokatu behar du aurrelariak. Hau da, ezin dio pilota zuzen utzi. Orain artean ikusi dugu, bai Alberdik, bai Egigurenek, bai Bakaikoak oso zuzen jokatu diote Aldaberi. Egia da Aldabek ere partida horietan askoz ere maila hobea eman zuela, eta gainera askoz ere gehiago bortxatu zituela aurkariak. Gaurkoa baina Agirrek sakeari lehenik eta behin etekin ikeragarria atera dio, naiz eta tanto guztiak esake zegin, ia guztiak ezkerrorman sartu ditu, eta gero bigarren pilotaka da horretan asko sufritu du Aldabek. Etzekien nora abiatu, eta beti nora abiatu ez dakizunean atzelariarentzat zailtasun handiak etortzen dira. Eta Agirrek gainera denetik egin dio, ez? Tarteka hormabikoaren bitartez, hain kutxun duen efektoaren bitartezko hormabiko horren bitartez, gero tarteka ere atzean pilota luzatu eta ezkerrorman sartuz, denetik egin dio Agirrek eta ikeragarri sufritu du lehenengo momentutik, eta aukerak izan dituenean gerora, aurretik egindako lan horren ondorioz edo ez du bere maila ematerik izan. Hau da, Agirreri ezkerrorman sartzen baldin bazizkion pilota asko badakigu, hala ere Agirre aparteko defentsa duen pilotari badela, baina pilotak adakor ezkerrorman edo sartu izan balizkio behar bada min gehiago egingo ziokeen, baina ez da horrelakori gertatu. Gainera Joseba oso akituta ikusi dugu, keinuak ere bestetan ez bezalakoak ziren, eta horrez gain 18-4 iritsi dira bigarren etenaldira. Hor gainera sake falta bat egin du, hor jada ikusi dugu partidatik erabat irten da zegoela, eta azkenerako 22-4 amaitu da, esan bezala ofizio ikeragarriko partida egin du Agirrek, hautagaitza gainera sendotu du final horretarako, eta oraintxe jokatuko dute, gero izango duzue analisia, Bakaikoak eta Zubizarretak, eta ea, nor izango den finalista. Ia esan partida irekia da, behar bada Joanes Bakaikoaren aldeko joeratxoarekin, baina pilota borobila da, B serie txapelketa honetan ez usteko ugari izan ditugu, eta ikusiko dugu ea zer gertatzen den. Gogoratu, Agirreko 22, Aldabek 4, Agirre bigarren finala jokatuko du jarraian.